Kaixo, Inigo! Kaixo, Jenny, arratsaldeon. Segur! Ba, ondo egia esan. Ondo? Bai, zure bai ondo. Señor. Posten naiz. Inigo, mila esker etortzeagatik. Eskerrik asko zuri gonbidapenarengatik. Agaularia. Bai, arrolaria, bai. San Juan da agaularia. Bai, San Juan de Arrolaria eta oraintxe bertan San Pedroko arrolaria. Bi urte, hau bigarren urtea San Pedro. Galdera bat, hori pekaua da, edo, Bueno. Ba, nik uste, lehen igual bai, nik uste gaur egun ja arrauna aldatu den bezala, eta, bueno, ikusten den bezala arrolaria askok alde batetik beste ibiltzen dela. eta pike hori desabetu da. Ba, Nola, bueno, bai. bete gatzen da, ez? Pike esan hori nik uste beti hongo da, baina egia esan ez dala leno bezala. Baina, leize, zinean, bere gatzen deu, nolago eta bezotzen, ez? Ba, bai, orduan, estizio bat egon duzan gure herrian, San Juanen, eta nik Donibaneko hasi nintzen, nire nahiakean egiten zuen arrauna, eta beraiekin patrai bezala hasi nintzen. Joseba Fernández, Juan Mari Etxabe, Iñaki Mendizabal, bai, horiekin trenerian ibiltzen patroi bezala. Osa, arrolari handiekin ibil naiz patroi bezala. Egia esan. Nola gogoratzen dituzu, hasierako urte haiek. Ba, nola, egia esan, polita hokat, ez? Recuerdo oso polita ditut, ez? Gaina umea zea, ba, horrelako arrolaria handiekin ibiltzen zea patroi bezala, eta egia esan, oso urte politak bizi izan ditun. Hiru lau urte, San Juan, gero behatzea urtez, zehar, agaudean ez jarraitzeko zergatik. Ba, begira, egia esango zut, urte ditan gaina gure, Donibaneko taldean, klubean, oso jende gazte gutxi ibiltzen zen. Eta nik uste lehen bai, ez zala gaur egun bezala, gaur egun talde guztietan, o klub guztietan, jende gazte pila bat ibiltzen dira. Nik uste orduan gutxiago izaten ginela. Eta Donibaneko orduan oso jende gutxi ibiltzen zen, eta egia esan ezkienek agula horrela talde ibiltzen ginen igual, batel bat ateratzeko egote ginen 4 pertsona, justu. Eta nire bai egia esan, bakizordan arrauna, adin horietan, eta bueno, nik beste batzuk gogoa beste gaur batzuk egiteko gogoa nuen, eta futbolean hasi nintzen lagunekin, eta San Juango taldean, Donibaneko futbol taldean hasi ginen, eta bueno, hor lagunak nola nituen, urte batzukan egin nituen. Eta gero futbol salan bai ibildi nintzen. Eta gero, San Juanen hasi nintzen, behin gero bilak elkartu zenean, San Juan bakarra egintzanean, 2012 urtean nik uste egin nuen lehenengo urte arrauna, 2012 o 2013. Bai, 26 bat urtekin hasi nintzen. 2010ean egin nuen hasi nintzen entrenatzen, baina taldean ez nintzen sartu, eta berriro urte pare bat utzi nuen, eta berriro hasi nintzen, eta urte hartan taldean sartu nintzen, eta bueno. 2020 urtera arte egon nintzen arraunean, utzi nuen 2 urte, eta San Pedro hasi nintzen joan da urtean eta urtean. San Juaneko hasiera garaian utzi zenunean, bazenekien egun batean itzuliko zinela, edo ez? Ez dakit zer esan, egia esan nik arrauna beti oso barruei izan detela, ez? Asko gustatu zait, baina beti alperkeri hori, bueno, arrauna zer dan, arraunak dedikazio osoa behar du. Urte guztian, bai konpromesua, deneako behar dezu, eta nik igual garai horretan ez nuen. Eta gustatuko nuen, nahi nuen arraun egin, baina horregatik igual pixkat atzera botatzen zidan. Nik uste alperkeri horrek, ez? Eta bueno, pixka bat zatu nintzanean, hasi, eta nahi esan gero nahiko izan izela, entrenamendutan da asko entrenatu ez, eta bueno, bai. Baina pentsatu ez dakit, nahi nuen, baina egia esan ez nuela pentsatzen, inoiz lehenengo mailan arro ningo nuen urte haietan. Baina kiroi
sakrifikatua da, eta hori ere antzemako zenuk komentatu duzun alperkeria horretan. Bai, sakrifikatua nik uste ez gogorra. Gogorra nik uste kilo guztietan fundamentu egiten bezu dena gogorra egiten dela. Honek gertatzena, taldeko lana baki zer den, konpromesua, egunero ordu batzutan jun beharrak, eta, horrek egiten du gogorra, eta gero urte guztian entrenatzen dezula, ez? Azkenean guk, urria bukaeran, o azeuran hasieran azten gara entrenatzen, eta iraian bukatzen dezu, ez? Ia urte osoa zabiltza egoten zen entrenatzen, eta hori, janaria kontzen, lagunak oporretan joten dira, hainik familia aukatelako, eta, gaztetasun hori pixkat atzea urtietelako. Baina, urte horietan, lagunak eta oporretan joten zian, azten zatu iristen zan, eta denak martxa egiten zuten, eta zu hemen gatu hartzien entrenatzen, ez? Eta orduan, alde hortatik egia esan, gogorra egiten dela. Gogorra egiten da, eta gaina hau adino horietan, ez? Baina, asko emango ez zuzunez. Arraunak, nik pertsonaki nik esan dizudan bezala, pixkate berandu hasi nintzen, berandu. Eta aurkitu nintzen, lehenengo urtean taldea sartu nintzela, azeteko horrezko txanda batean debuta egin nuen, Moainan, eta hori ikusi nintzen momentu batean, goiko mailan, Bermeo, Ondarrabi, Orio, momentuko talde potente horiekin, bereien aldamena erran egiten, ez? Eta, asko eman dit. Zer da gaunak agian beste kirol batek ez duena? Zer da gaunak Beste, zakite, zamaz pilau, galderrekin. Zer duen? Esan dizuten bezala, urte guztiko entrenamendu hori, ze azkenean futbolariak eta, futbolean ibiltzen zanean, astean 2 aldiz edo entrenatzen dezu, 2 aldiz, eta, igual pixuen aldetik, ez dakazula inbesteko, ez daudela inbesteko, ez diala oso gainan igoten, ez? Guk hemen azkenean, pixuarekin, grasarekin, beti mediko atzetik ikutzen dugu, prestatzaile atzetik, beti pintzakin, kontzeko kontu inbartzala, ez? Fina egon bartzula, pixu baten egon bartzala, eta hori alde batetik, o txarra, lado negatibo esango dugu, ez? Eta gero bestea, nik uste itxaso bat atentzen, ematen dizun lasaitasun hori, ikusten gehan tokitan arraunean, ez dakit. Hori, askatasun hori, ez dakit nola esan. Gainera, kostako pertsona izan da, gehiago labarituko duzu. Izan nik gaina, ni San Juanen jaio naiz, eta ur gainean bizinez, nik bizitza guztia ure da erabiligia. Guia txikitan marismara jaisten ginen, eta ordu pila pasatzen genitu, bestela txintxorretan ibiltzen ginen alde batetik bestea. Eta nik uste horrek asko laguntzen dula, ez? Azkenean, horrelako dedikazio bat ematea, ez baldin badezu barruan irukitzen, ez baldin bakazu barrungo zea hori, zaila egingo litzatekela, ez? Niu aldela bihurte, San Juanen bainatu nintzen. San Juanen. Eta sekolako ilusioa. Ez ditugu orduak sartu. Batzen gaztetan, txikiak ginenean, bazkaldu jaudan, bazkaltzen genuen, 12 orduetan bazkaldu. Goiz. Uretara juten ginen, eta arratsaldeko 8 arte uretik eta gabe ibiltzen ginen. Negutatzen zai, uragan juten ez edo paseo bat, giloi ikustea, pilago juten. San Juan bako zerakago, gutxi dakago, baino gutxi eta asko daukagu. Gutxi jende gutxi biltzen dalako, ez dago agulako gauza askori, baina gero, esan desun bezala, paseo polit batzuk egiteko, edo uretara itxasuan ibiltzeko, edo
Badaka xarma hori dauka, ez gure herriak, ez, egia esan baiet. Jakingo zenuke esaten zein izan den zure helburu edo helburu nagusienetako bat agauburuak. Helburua, mira, lehenengo helburua zen, noizbaitean haber herriko traineroekin arituko nintzen, ez? Ikusten nuen oso zaila, horrea, izo urruti, horrea iristea. Lortu nuen, eta gero, bueno, hor egon daia, zerek ez du kontxa bat jokatu nahi, ez? Kontxa jokatu, horrezko txanda bat jokatu dute bai, kontxan, eta gero San Juanekin azeteko bandera bat irabazi genuen, 2016 urtean. Nik uste, hori izan zala, nik uste hori, helburua hori zala, eta bueno, bete nuela. Eta gero San Pedrokin, joan da urtean San Pedro hasi nintzenean, joan da urtean bizi izan nuena, izugarezkoa izan zen, ez? San Pedrora jun, han nola, atean hori iriki zizkiaten, oso jende ona, dena izan zen, bakarrik hori, hitz polita ditut beraien zako, ez? Eta hori, San Pedro nazi, ez dakizen bandera irabazi geritu joan da urtean. 6 o 8, ez dakizen bat, ez dakitela zen bat izan zian. Liga irabazi, playoffetara jun, eta berriro lehenko mailara igotze horrek, nik uste bai oso handia izan zala, ez? Orduan nik uste, beteta aukatela hori, Bai, esan baiet, bai. Nolakoa da kontxa batean parte hartzea? Kontxa, izango dizut, Ze estropada bezala ez da, ez da oso polita, egia esan, jokatzeko, esaten estropada bezala, Giro bezala izugarria da, ze baki zer dan, eta hori dauka, izena, kontxa dalako, 3 egun jokatzen zulako, lehenengo ostegunean o klasifikatoria egunean, horre ez baldin baso esmatzen, ez dakazu bigandetan jolasteko aukeratik. Orduan hori, lehenengo hori, nik uste hori egun berezia izaten dela, bizitzen den momentuengatik. Sortzen den giroa, herria beti oso gainen egoten delako, bai San Juan eta bai San Pedro tradizio askoko herriak dira, eta, kontxako orduan nik uste gehiago izaten dela, ez? Jende hau hendik pixka gainean, gainago egoten da, ez? Beti, eta xerma hori dauka. Gero, bigandetan jende pila ikuste dezula, herritar pila bat, kolore pila bat, hori sortzen duena. Eta San Juanekin edukin oso aukerarik kontxak parte hartzeko. San Juanekin egin dituen 2015, 16 eta 17 klasifikatera jokatu dituen, 3 sartu ginen barrura. Gainera, 2 oso justu. Nik uste bat zentesimengatik astillerokin sartu ginela, eta bestea bai segundu batekin, oso diferentzi gutxikin izan zen. Eta hori, 3 horiek barrura sartu ginen, eta gero 18, 19 eta 20, guia poliki San Juan berak ajun ginen, eta izan zen azetetik 2018an jetxi ginen. Orduan, aukera gutxiago eduki genituen kontxan sartzeko eta, baina, bai, hori. Zer duki behar da kontutan bere bat agauda egiteko garaian, eta baita zer interesatzeko garaian. Zer egin behar den? Zer duki behar da kontuan? Kontuan, Gauza pila bat. Egunen entrenatu behar ezula, entrenamenduak papera jartzen duen bezala egin behar dituzula, batzutan gehienetan nekatu egoten zala entrenamendu horiek egiteko, eta, egin behar dituzula. Zer, azkenean hori, nik uste berrolariak egunero nekatua dagoela. Urte guztian nik uste nekatua bizi dela. Eta gero gaina hori, gero lanarekin ez dela bakarrik arrauna, baizik eta gero lana,
Orduan, lana bai pixka gorra balin baukazu eta, gero, entrenamendu gero egin inbarrituzula, ez? Izan bat hori, konstante eta buru gogorra. Bai, zanpereon zaude, kuriositate badauka. San Juanetik, joia jutezea, zanperoa, edo bakuak, edo huelta osoa. Beletik pixka bat. Bai. Gehienetan, lanetik segun eta zerutan ateratzen nahi zen, orain egia zen ordutegiak aldatu indizkiatela, normalean, o motoran pasatzen naiz, gaina orain mugi jarri digute, eta bueno, orain merkeago da. Eta bestela, o txirrindan, edo korrika, edo buelta oso ematen dut. Eta ja, komplementatzen dut pixkat entrenamendua. Bati bat neguan, oraindik volumeneko entrenamendu horiek eta egiten ditugunean, pixka bat, fintzeko, bueno, poliki ja prestatzen joieko. Bizikleta ugetatik pixka gai. Gaizki, orduan bai, buelta oso ematen dugu. Abat. Denbora balin badukat, normalen buelta egiten dut. O igual motorrean juten naiz eta gero buelta korrika egiten dut, segun. Baina motorra 3 minututan. Bai, motorrakin behera pasatzen ja, bai. Ze izan da zuetzat klubeko aldaketa hori. Ze klub guztiak ez dira berdinak. Egia esan nahiko antzekoak direla, San Juan eta San Pedro ibil naiz. Eta bai, dinamika nik uste gutxera bera berdintxoa dela. Berdintxoa. Bai, ez dut horrela inongo aldaketa handirik somatu. Bete gauza bat, traineruak ez zoazte eserita. Traineruak, eserita, bai, baina, pixka bat, ez sofan esertzen zean bezala ez. Eta nola jendea, nola azaltzen dion ez zoazela sofa bezala. Zerretu esetua, agabulaiak egiziakate eserita doaz, eta ez da hori. Ez, enkajatu asoaz, ez justu ezurrarekin, hemengo, justu kantarekin, gutxea bera hor jutentza pixka bat, enkajatua. Eserita bai, baina inkomodo. Nahet esan, etxeko sofan bezala ez zoazela. Eta horrek ezagituko esfortzu bat. Bueno, esfortzua baino, gero kriston kailua egiten zaizula ipurdian, ez? Ipurdian eta, eskudak baino, ipurdian bai. Gero, atentzioa ditzen dit gauza bat. Agauza da itxasoko kirol bat. Eta itxasoaren bepera gona. Itxasoa ez dago eguneko egoera berdina. Beti aldatzen da. Eta zuak hori nabarituko duzu. Asko baina, bai. Egun batzutan, oso txarra balin badago ezin za itxasoa batela. Oso ondo prestatzen duzu traineroa bai parkekin eta ura ez barroa eta esartzeko. Eta gero bai, ez da berdina, estropada bat edo jokatzea zoazenean, azkenean estropada bukatu etxera juten zala, aldatzea juten zala, baizik eta entrenamendutan igual, entrenamendu luzeak izaten dira, ez? Izan daiteke entrenamendu luze bat, eta lehenengoen ja itxasoa juten baldin basea, eta guzti egiten baldin basea lehenengo serian, eta negua baldin bada, gero entrenamendu guztia guztitein badezu, ez? Orduan, itxasoan ibiltzen gara, baina ez da inbesteko orduak ere sartzen ditugunik. Eta bai, batzutan bare egoten da, beste batzutan kriston olatuekin, eta danakin, haike torear. Oida, bai. Agaunak eboko zezuk lekuak ezagutzeko aukera, ez? Bai, egia esan baietz. Galizian egon duela, Bartzelonan hasi ginen, 2013 eta 2014.
15 Malagan. 16 Sevillan. Eta gero 17 nik uste Bilbon, eta gero 18 Galizian, Koruñan. Orduan, bai Barcelona, Sevilla, Malaga, Galizia, pixkat ezagutu dugu. Estropada esker. Estropada esker, bai. Eta galdetuko galdezu, kai, edo pogutu, galdek zentatuko zugoa. Zer pogutu dut. Zer portu, gogora. Asko dira, Galdekoa, hola. Portua baino nik esango nuke igual estropada eremu bat, ez? Castroko estropa asko gustatzen zait. Zarautzeko estropada netzako da top. Berezia. Berezia. Hondarribiko bai gustokoa dut. Kanpokoa baino nik uste hemengoekin gatu gaitzala, ez? Gero nojan izan zen, nojan ebain estropa eremu polita. Popare proba eta popako estropada politak egiteko aukera izaten desuna. Beste askotan igual olatua kostauti izazten zaizu, eta igual, arraun egiteko beti zailagoa izaten da, ez? Espektakulo gehiago izaten da, olatua probatik eta gero ondo enpopatzeko orduan ematen dizun aukerak, ez? O eremuak, ez? Orduan, nik uste doekin gaiatuko nintzela. Gero eta dela dute horretak exigitzen du agaunak taldeko lan bat elkarrekin agaude bien koherentzia bat edo ezin du lobeak nahi du bezala agaude bien taldeko lan bada, ez? Arrauna taldeko lan bada. Oitu dira gaina. Pensako gara galdera horroko getara. Gero semea itxaiten dugu. Alaba, bi alaba ditu. 18 urteko bi alaba, uixu eta maren. Uixua bien. Uixua bientako. Zikasizan duziten zulan, zer egizu egiko agagaitzak agaudetik kanpo. Egia esan ikasi oso gutxin datela. Gutxi. Oso gutxi, ikasketetan nahiko txarra izan naiz. Homo, pegatzen zuela karrera baten. Ez. Nik usteet ez, DBH laura arte egin nuen ikasketak, eta iturgintza ikasi nuen. Zepoidita. Iturgintza eta nik usteet ez, hasi nintzen nien ez nekin ez da zertzen. Bakarrik ikastola utzi nahi nuela, eta pixkalanean bideratutako zea bat nahi nuela, eta iturgintza ikasi nuen. Ikasi eta 20 urte agondu naiz iturgin bezala. 21 urte, 21 urte. Polita da, iturgin. Eta joan da urtean, iturgintza utzi nuen, pixkat kokoteraino negoelako, aldaketa bat behar nuelako, eta orain banatzaile bezala hasi naiz. Enpresa batean, gero ordutegiakin arraun egiteko eta hobeto etortzen zait, eta, behagit noiz baitean iturgintzara bueltatuko naizela, ze azkenean nire ofizioa da. Baina, momentuz, aldaketa hori, gaina hori, ordutegi hobeagoa ditut orain, eta hori, hortan ibili naiz, gaur arte. Zer musika entzuten duzu? Denetik pixka bat. Reggaeton eta zehaiek bezik, ez daitela ez dita graziazkorik egiten. Nik uste beste guztia, musika asko gustatzen zait gaina. Eta kontzertuta jotezen? Letenean gaina, orain dela gutxi irakurriet, Bad Religion eta NoFX nahi asko gustatzen zaizkidan taldea diala, bat Gijonen jotzen du eta bestea Madriden, Wizzing Centerren. Baina justu errapatzen dit, arraunarekin eta ezin izango dugun. Eta noiz
da. Bat da ekainan, bat nik uste orain, maiatzen igual izango da. Eta beste ez da igualatzen, seguro ere. Eta bestea da ekainan ustaian. Gijonen gainarra batzen hau, gaina Galizian gauda arraunean, egun hortan. Gijonea ustaian noa. Bai, bera, igual ikusitzak ez. Baina gogoan ditut, Gijon ezagutzeko. Barik ez ezagutzen Gijon, eta esan diate oso ondo dagoela, ez? Leia esan diate hori, lagun bat berakikoa zena, baina Gijonen egonda zerai itezugun kamioilari lanak eta frigorifikari lanak eta egonda. Bera, aita asko ibili da Gijonen, han deskargatzen, aita itxasuan ibili da bizitza guztian, eta beti entzun den, gaina Gijonea asko sartzen zian, bai arraia eskargatzea, eta aturetan eta ibiltzen zian, onaino ez etortzagatik, eta igual errezagoa hartzen ziotelako. Eta nik egia esan ez dutela ezagutzen. Osaken, espaiten bai, ara itzuli marko nahi zara. Junbarko ez. Junbarko ez, bestela. Zaletasunak, suposatzen dut, ez dela existitu mundu honetan bizaki bat zaletasunik. Ez. Bera, erraleko sozioa naiz, anoetara juten geha, alabazarrenarekin, igandelo, bi astero, astean tokatzen den partidua, eta zaletasunak hori, futbola gustatzen zait. Kiro guztia gustatzen zait ikustea, txirrindura hitz asko gustatzen zait. Nik uste kirol politena netzako, txirrindura hitza. Bai, asko gustatzen zait. Asko. Kapazan naiz, edozein etapa ikusteko, eta, bai. Italiko giroa. Eta zaletasunak hori daukat. Leheno arrantza guten ditzen asko motorarekin, eta baino, egia esan, denbora gutxi daukadanez. Hori, pereza bai ematen dit, ez dute, beti entzuten zu gaina ez dutela zertxore hartzen, zertan jongo naiz, baldin badute behaiek hartzen, egunero ibiltzen diala, nik ze harrapatuko ez. Bari, zaletasunak horiek ditut. Inigo bukatzeko, nieruke elkarrizketa ikinan jakingabe zentzulea zugekezkak mundu honetan zeketzen duzu loa. Eskirol emaian edo... Bestela, edo maian. Bestela? Kentzena buena, gila esango izut. Mundua dagoen bezala, gaur egun, nire alabak eta zer aurkituko guten hemendik urte batzutela. Hori da kezka hundiena, daukadan kezka hundiena. Ze utziko diegun, Hori da, ze utziko diegun eta zer, hori da daukadan kezkarik hundiena. Dirudi elkartasuna baino bakoitza bere simbolo bakoitza berari joa eta nik uste mundua egunetik egune okerro dagoela. Eta hola ez dago elkarlanik. Horrela ez dago, ez. Bueno, ea hobetzen ditugu egoera hauak. A ber egia den, oieni. Bila esker, entzutzean gatu. Zuri, oieni, gonbidapenaren gatik eta eskerrik asko. Oso gustera kondu nahi zurekin hemen. Bai. Bilaleko lego, agu bat, gure ikusi. Gure ikasgai. Agu! Aio!